Hola, buenos días. Hola, buenos días. Estamos Bonjour. teniendo un pequeño Bonjour, problema on a técnico. un tout Empezamos ahora. petit Je ne problème trouve pas technique, le mieux donc on problème démarre. technique. Donc, on Em- commence maintenant. Bon, je pense qu'on va commencer. Bienvenue tout le monde. Bienvenue tout le monde. Et vous pouvez choisir la traduction et dans les trois petits points en bas. Donc, choisir français, espagnol ou basque. Comme ça, vous pouvez entendre les webinaires dans la langue de votre choix. Tenéis abajo los tres pequeños puntos para elegir el Dans la idioma partie en el que d'en os bas, vous gustaría avez trois traducir. premiers Abajo points podéis et là, vous elegir allez para que pouvoir choisir podáis la langue. escuchar el Vous allez idioma pouvoir más suivre la traduction. mayoritario. Et dans ces cas, vous Así avez que l'option entre vamos l'espagnol, le a français et empezar. le basque. Donc, Compartimos pantalla. nous allons commencer cette présentation, ce séminaire. Alors, on commence par partager notre écran. Ouais. Je vais vérifier si ça l'est. Non, on voit pas. On ne voit pas. Bueno, pues nada. Bienvenidos a la convocatoria Alors, soyez les ciudadana bienvenus à internacional. cet Como ya appel à sabéis, es una projet. convocatoria que lanzamos Alors, desde vous le savez que todos c'est los un años appel à para projet que financiar nous lançons à proyectos partir de de l'Eurorégion pour colaboración entre pouvoir los tres financer territorios des de projets de y coopération aportes de dans notre turismo territoire autour de sociales quelques contemporáneos. sujets comme c'est la culture, les Lo que os sports, les queremos presentar, défis Marie, es lo que sociétaux sería la actuels. Marie convocatoria va de vous las présenter novedades l'appel de à este projet año et les y sobre nouveautés todo pour cette année. es la Et, oportunidad et c'est quelque de part, ce plantear todas vuestras webinaire preguntas al vous respecto, donne tanto donc para quienes queréis de la l'opportunité de Eurorregión, que présenter estamos aquí para de nous acompañaros poser en la vos identificación de questions. socios, On est là validación de pour vous ideas y accompagner lors de consejos la para validation preparar des idées, mejor conseils, la vuestra recherche des futura partenaires. convocatoria de proyectos. Pero bueno, Donc, il un faut poco que para vous los que no pensiez à nos cela, mais conozcáis, pour igual ceux es qui la ne nous primera vez connaissent que os pas presentáis a ou pour esta ceux convocatoria. qui se La présentent pour pour participación la es première fois, nous sommes internacional, un formado groupement por los européen tres gobiernos composé del Consejo par Nacional les trois Universitario, gobiernos gouvernements, que par gobiernan donc en c'est une estos momentos y institution desde qui el est año pasado. intégrée. Estamos Gobernua, bajo presidencia de gobierno aurreko vasco y el astetik objetivo es fomentar la cooperación Euskadiko presidentziaren transfronteriza azpian desde gaude, cultura, eta turismo y mugaz lengua, gaindiko movilidad, lankidetza garatu nahi dugu, bai mugikortasunaren arloan, empleo, bai cooperación turismoaren arloan, universitaria, bai formación enpleguaren arloan, profesional. El objetivo es favorecer unibertsitarioen las relaciones formakuntzan, entre estos eta helburua territorios, hiru lurraldeen superar arteko lankidetza obstáculos garatzea y da. crear una cuenca de vida Horrela, cohesionada frente kohesioa lortu ahal pues, izango a dugu hiru gobernuen las artean, situaciones cotidianas y gobernutik emergentes. lagundu nahi dugu hau Entonces, este ahalbidetzen. momento estamos en el Plan Beraz, Estratégico momentu honetan, 2021-2027 2021 y lo que creo 2027 que plan ya mañana estrategikoan pues, gaude, los dos hemen ikus ejes estratégicos, dezakezuen como hemos bezala, dicho, eta mezu ciudadanía estrategikoek osatzen dute eurorregional, hau, desarrollo hiritartasun económico, empleo y euroregionala, reformas garapen inversional, ekonomikoa, formakuntza movilidad, profesionala, mugikortasuna, gobernanza transfronteriza, mugaz gaindiko cooperación entre todas las gobernantza, eta instituciones instituzioen arteko y, lankidetza. em, y
Y luego la parte más que son los cimientos de Horrez nuestro gain, plan badaude beste estratégico, que está ardatz batzuk dedicado gure plan a los estrategikoan ikus datos daitezkenak. transfronterizos, a obtener Mugaz información y gaindiko sobre datuetan todo osarritzen a direnak resolver obstáculos informazioa cuando los batzeko eta implica. horrela A que oztopoak si gainditzeko. encontráis en vuestras relaciones Hemen ikus transfronterizas algún dezakezue, obstáculo legal administrativo, podéis poneros en contacto oztopo con legalen bat nosotros aurkitzen desde baduzue, la gurekin área harremanetan jar policial y fácil. zaitezkete noski, Pasamos arazorik ya a la gabe, parte más importante eta del webinario, orain que es webinarioko la parterik garrantzitsuenera convocatoria. pasatuko gara, deialdira, hain zuzen Merci ere. Leïlé. Donc, comme le disait Leïlé, l'idée de ce webinaire, c'est de vraiment présenter l'appel Bai, à Leirek projet, mais esan duen surtout de legez, nous laisser la place ideia et da nous laisser deialdi hau aurkeztea, la baina parole. Vous batez devez ere citer zuei votre espazioa présentation. ematea. Votre présentation a été Espazioa faite sur zertarako? il nous sera renvoyé Espazioa à l'issue informazioa biltzeko, du barneratzeko, webinaire. hemen daukazue aurkezpena hiru Et ben, déjà, je vais me hizkuntzetan, présenter. Donc, je suis Marie, je eta suis responsable de webinarioen l'axe amaieran client galderak egin à ahal izango Crédit Mutuel dituzue. Régional. Et du Neure, coup, neure par burua ailleurs, je suis aurkeztuko aussi no dut, magi responsable naiz, de cette appel à lehen projet. ardatzeko Et si vous pouvez lire arduraduna le courrier naiz, dans la eta langue qui beraz vous est le plus, proiektu deialdiko dont vous arduraduna. êtes le plus à l'aise. Galderak nahi duzuen hizkuntzan egin Et ditzakezue, alors, j'en profite pour remercier notre super équipe de erosoen traduction. sentitzen zareten hizkuntzan hitz egin ahal izango duzue, arazorik gabe, eta eskerrak eman nahi dizkiet gaur hemen gurekin dauden interprete guztiei, Est-ce eta que itzulpen apparemment vous zerbitzuari. nous entendez mal? Alors, si vous voulez enlever... Je coupe l'interprétation. Quel est le problème, en fait? Il y a 200 en même temps. Alors, soit vous pouvez utiliser le son en direct et donc nous écouter nous avec nos voix, soit choisir la traduction et dans ce cas-là, vous écouterez la douce voix de Christina ou d'Imanol. Manuel, c'est ça. Ok. Et, de toutes les manières, pour les gens qui ne nous entendent pas, ils ont la possibilité d'augmenter le son au niveau de l'ordinateur. Il faut qu'ils cherchent normalement cette... alors, j'entends bien. D'accord. Donc, Catherine entend bien quand on n'est pas en cabine. Je vais lancer la cabine, Catherine, et vous nous dites si vous avez des problèmes de son ou pas. Je lance la cabine de traduction. Donc, il y a nous Itzulpena deux. desagertu da normala da, zenta pasada Kristina kabinatik ikusteko nun zen sonido arazoa, baina oraindik gaintzina berriz badituzue kabinak. On entend la traduction en le son original, on entend les deux autant. Vuelvo a quitar la traducción para responder a las preguntas que hay en el chat. Y esto es para Claire. Quand vous choisissez, oui, Catherine, vous n'entendez pas la traduction parce que je m'adresse à Claire. Et il faut choisir une langue et il faut regarder le son, l'original, quoi. C'est-à-dire que si vous cliquez uniquement sur l'original, vous allez entendre uniquement donc ou Marie ou Leïlé qui vont parler, que ce soit en espagnol, que ce soit en français. Et ensuite, il faut cliquer sur la langue de votre choix, que ce soit le basque ou que ce soit si vous êtes française, vous allez cliquer sur l'espagnol. C'est tout ce que je peux dire. C'est tout ce que je peux vous dire. Et je relance à nouveau la cabine. Je le dis pour Catherine. Alors encore. Perfecto, vamos a seguir después de estos pequeños problemas de... Oso ondo, arazo txiki hauen ostean jarraituko dugu bilerarekin, arazo txiki teknikoak izan ditugu, baina bueno, dena den dokumentu bat izango dugu eskuragai, egin diren galderak batuko dituena, baina bueno, informazio osoa izango duzue, eta guztiz prest gaude behar baduzue, zuekin hitz egiteko beharrezkoa den guztia azaltzeko. Donc, l'appel à projet citoyenneté euro-régional, c'est un appel à projet qui existe depuis de nombreuses années à l'Euro-région. Pour vous donner quelques chiffres, ça représente 4,7 millions d'euros de subventions attribuées aux acteurs du territoire.
234 euros Beraz, projet lau soutenu. koma zazpi Et milioi par euro, contre, on pantailan sait ikus que dezakezuenez, donc, eskualdeko hiritartasunaren nous avons 1000 projets maintenant honetan, de partenaires 425 financés proiektu par lagundu ditugu, l'Eurorégion. 434 lagunduriko Voilà, donc c'est proiektu ce que vous ditugu, voyez, on peut aussi 487 utiliser lagundukoriko voilà, un proiektu, privé, beraz, notre bazkide asko partenaire. ditugu, haiekin harremanetan Quel aritu gara secteur on lanean, eta finance hainbat cet proiektu appel à projet? garatu ditugu elkarrekin. Culture, l'éducation et la jeunesse, le Beraz, plurilinguisme, le sport et les zeintzuk gai associations dira, hemen communautaires ikus avec ditzakezue, un mantra, je kultura, dirais, hizkuntza qui est eta de gazteria, savoir eleaniztasuna, coopérer. Donc, on kirola, finance toutes les actions gizarte qui erronka permettent garaikideak. de mieux se connaître pour mieux coopérer. L'appel à projet est ouvert depuis la semaine dernière et sera ouvert jusqu'à fin avril, le 28 avril. Et la seule ou une des seules conditions sine qua non est d'avoir un partenaire en Nouvelle-Aquitaine, un partenaire en Euskadi et un partenaire en Navarre pour pouvoir présenter à l'appel à projet. Et après, sur le type de partenaires qui peuvent se présenter, tout type de partenaires, publics, privés, associations, universités, entreprises, administration, communauté d'agglomération, vraiment tout type de partenaires peuvent se présenter. Le montant global, il est de 500 000 euros, ce qui nous permet en règle générale de financer une vingtaine de projets. Et on peut financer jusqu'à 50% du coût total de votre projet dans la limite de 30 000 euros. Donc nous, on peut aller jusqu'à 50% du coût total du projet. Il y a un 20% d'autofinancement qui est un 20% d'autofinancement légal que vous devez amener. Et après, les 30 autres pourcents peuvent être soit de l'autofinancement, soit d'autres types de subventions. Dans ce cas très précis de cet appel à projet, il est important de savoir que la subvention de l'Eurorégion est cumulable avec la subvention de nos gouvernements membres. Parce qu'on ne l'a pas dit forcément au début, mais ces subventions-là, c'est des subventions qui sont faites sur fonds propres et qui proviennent directement de nos 3 gouvernements, donc gouvernement basque, gouvernement de Navarre et région Nouvelle-Aquitaine. Quel type de coût on peut financer? Tous les frais liés au RH, aux ressources humaines, les frais de déplacement, les frais de prestations externes et le matériel quand il ne constitue pas un investissement, donc quand qu'il a un coût unitaire inférieur à 500 euros. Et qu'est-ce qu'on ne finance pas? Tous les frais de préparation, tous les frais généraux de bureau ou administratifs, les frais bancaires, la facturation entre partenaires, la TVA quand elle n'est pas recouvrable et les investissements quand ils sont supérieurs du coup à un coût unitaire de 500 euros. La notion qu'on n'accepte pas la facturation entre partenaires, elle est assez importante pour nous parce qu'on considère vraiment que vous êtes partenaire d'un même projet et donc du coup que vous devez travailler ensemble et que chaque partenaire amène du coup ses compétences. On le dit souvent, mais notre appel à projet, ce n'est pas un appel à projet de culture ou un appel à projet d'éducation, c'est un appel à projet de coopération transfrontalière. Et notre objectif est donc que vous puissiez développer des relations saines dans ce domaine. Cristina, están diciendo en el chat que no se escucha la versión en castellano, que no hay traducción. Perdón. Pues a ver, no puedo Voilà, decir, no tampoco. puedo hacer mucho más. De todas maneras, par exemple, Catherine, elle disait qu'elle n'arrivait pas à la traduction. Je n'ai pas pu lui répondre sur le chat parce que j'étais concentrée sur vos discours. Et il faut que les gens choisissent la langue. Oui, Qui mais ça marche pas. ils cherchent. Mais oui, ça ne marche pas. Bon, je relance la traduction. Il faut que les gens puissent choisir la langue. Dicen que yo escucho la traducción en castellano cuando selecciono idioma, escuchar francés. Igual hay un problema de cabinas, Cristina. Attendez, no lo sé si hay un problema de cabinas, pero volvemos a decir, la traducción marche bien en français. Catherine, vous n'entendez pas, à partir du moment où j'ai créé les cabines de traduction, vous ne pouvez pas continuer à suivre. Vous entendez Lady, vous entendez Béa, vous entendez Marie, mais pour aller vers la traduction, il faut que vous alliez sur les 3 petits points. Là, vous allez avoir traduction et là, vous allez choisir français. D'accord? Pas maintenant parce que là, je ne suis pas en cabine. Mais je relance la cabine
On attend un tout petit moment pour que Catherine cherche les trois petits points et qu'elle nous dise que pour elle, c'est OK. Je relance la cabine. Janen dut hiru hizkuntzetan ez dagoela gian egeso. Behar da, untsa aukeratu zuen hizkuntza beheko bajan, eta aukeratu edo euskara edo gaztelera edo frantsesa. Como lo decía en euskera, tenéis que elegir bien el idioma en el pequeño globo que veis que aparece y donde elegís el idioma donde tenéis que o queréis escuchar la reunión. De todas formas, repito también, si hay cosas que no habéis entendido, estamos a vuestra total disposición para reexplicar todo y reexplicar lo que hemos dicho hoy. Tendréis nuestros contactos al final. Qu'est-ce qu'il faut remplir comme document pour se présenter à l'appel à projet? Il y a une fiche projet qui est à remplir dans les 3 langues de travail de l'Eurorégion, pour la simple et bonne raison que c'est pas l'Eurorégion qui Beraz, évalue fitxa bat directement, daukagu c'est hemen, directement c'est hiru le hizkuntzetan, gouvernement eta membre hiru hizkuntzetan egiten qui dugu, évalue dans la noski, langue dans laquelle il est le plus à l'aise hau ez dugulako pour guk présenter les documents. analizatzen, baizik Un plan de eta financement, hiru un estatuek acte ebaluatuko d'engagement et dutelako les informazio hau, eta conditions économiques et orduan hiru partage hizkuntzetan egon behar da, de konpromisu sources. gutun bat daukagu, eta Alors, baita la aitorpen fiche sorta projet, batzuk ere comme bidaliko vous pouvez la dizkizuegu. voir, je suppose que vous Proiektu la voyez à fitxari l'écran. dagokionez, hemen ikus dezakezue pantailan, eta imaginatzen dut, C'est une fiche projet irakurri duzuela. qui est vraiment assez synthétique. L'idée, c'est pas l'idée, c'est pas Proiektu développer fitxa hau, des documents qui sont très longs, mais plus laburtuta vraiment dagoela esan d'acter le daiteke. concret du projet. Ez Donc, dugu alors, si on veut vous dokumentu donner un oso conseil, luzerik nahi, c'est vraiment soyez le baizik plus eta nahi duguna précis et da concis gauza possible konkretuagoak. sur les actions et sur le Eta projet aholku que bat vous eman behar portez. dizuegu, Donc, eta nom du zera da, projet, acronyme du projet. laburtu ezazuek, Acronyme eta du projet, izan c'est l'idée de zaitezte façon zehatzak expliquée en informazioa langue ematerakoan. facile pour qu'on puisse parler du projet. Proiektu akronimoa ikus dezakezue, La thématique laukitxoan, principale et la thématique secondaire s'il y a lieu. aukeratu izen Et errazak, bazkideak résumé de izendatzeko, 150 tematika paroles, nagusiak izendatzeko les eta nombres bigarren de mots, mailakoak on izendatzeko. n'ira pas compter chaque mot, c'est pour vous donner un ordre de grandeur Hitz kopuruari de ce qui est buruz hitz attendu egiten dugunean, ez sur dugu cette zenbatu behar, baizik eta ikusi behar duzue gutxi gora bera zein neurri izan behar duen bidali behar duzuen testuak. Lehen partenariatuarekin zerikusia dauka. Bazkideren izenara hitz egin dezakegu, estatus mailari buruz hitz egin dezakegu, kokapena, e-maila, telefonoa, eta bazkidearen deskribapen txikia. Hau oso interesgarria da. Zergatik, komplementatu daitekelako partenariatuaren informazioa. Hau bazkide bakoitzarekiko bete behar da. Hemen dituzue informazioak, laukitxoak eta bete egin behar dituzue. Dokumentu hauek hiru bazkideentzat daude eskuragarri, baina hiru baino bazkide gehiago bazaude, bidali guzue e-mail bat, eta guk fitxa gehiago bidaliko dizkizuegu zuen bazkide zenbakiaren arabera. Hemen daukazue bigarren partea, komplementazioarekin daukazera ikusia. Zeintzuk gaietan diren komplementarioak, eta zergatik idazten dituzue partenariatu proiektu hauek. Hau esan duguna, deskribapen laburrak nahi ditugu, eta ekintza planak deskribatzea oso garrantzitsua da. Komunikaziorako oso garrantzitsua da ekintza planak ondo zehaztea. Jakin behar da nola optimizatu euroeskualdia, eta horretarako badaude ekintza kopuru batzuk, lankidetzaren bitartez, bazkideek lan hau egingo dute, eta badaude baita datu kuantitatibo garrantzitsu batzuk gehitu aldituzue, eta gaztaroaren proiekturen bat garatu nahi baduzue, hemen daukazue aukera. Eta esan aldi guzue zenbat gaztek parte hartuko duten zuen proiektuan, ala bada. 10 jeunes qui auront cette mobilité ou sur cette action de sensibilisation, il y aura 150 jeunes. Des grandes lignes, mais ça peut nous guazen informazio gehiago ikustera. Honek albidetzen du instruktoreek ebaluatzea eta baloratzea hobeto proiektua, eta hau ekintza guztientzat.
Ekintza kopurua indikatiboa da, 2 badituzue ondo dago, 8 badituzue ere primeran dago, arazorik ez, edo 6, ez da beharrezkoa kopuru zehatz bat edukitzea. Hemen ikus dezakezue egutegia, erabaki behar da zeintzuk momentutan egingo diren parte bakoitzak. Hemen ikus dezakezue Euroeskualdeko kooperazioaren parte bat, eta hor azaldu behar diguzue zein punturaino den garrantzitsua zuen proiektua, bai mugaz gaindiko espazio batean, eta nola erantzuten diei mugaz gaindiko beharrei, eta zein punturaino erantzuten dien zuen proiektuak zuen Euroeskualdeko plan estrategikoaren proiektu hori ikus dezakezue gure webgunean, noski. Aldaketak egin ditugu, 6. partea aldatu dugu, eta 6. partea da kontinuitate proiektuak. Aurkeztu ditzakezue, proiektu horiek urtero, baina beti aldaketak daudenean, bazkideen aldetik edo lurraldearen aldetik. Beraz, laguntza ekonomikoak izan dituzuen guztiontzat, hitz egin behar diguzue, berritasunei buruz, eta berritasun horiek izan daitezke, partenariatuarekin lotuta daudenak, bazkide kopuru aldatu duzuelako agian, edo estrategia aldatu duzuelako, baliteke hori esatea, edo birformulatu dituzuela, ekintzak edo helburuak, edo baita ekintzak gehitu ahal izan dituzue. Eta gero dago baita lurraldearen kontua, territorialitatea. Lehen urtean agian ekintza guztiak ekintzan, Hendaian eta egiten ziren, eta gero agian Bilbon edo Iruñan edo Baionan egin dira adibidez. Edo sinaldaketa markatu behar da, esan bezala. Hemen daukazue informazio gehigarria, bai aurrekontuaren aldetik. Adibidez, hemen aldaketarik badago, kostuaren aldetik, azaldu behar diguzue zergatik egon diren kostu aldaketa horiek. Eta zergatik eta nondik ateratzen diren kostu berri horiek. Hau da aurrekontu eredua, pantailan ikus dezakezue, eredu klasikoa da, oso erraza da betetzeko. Dena den, zenbat eta xehetasun gehiago eman, orduan eta errazagoa izango da ulertzea, zenbat eta informazio gehiago eman, hobeto zuentzat, inspektorek hobeto ebaluatu ahal izango dutelako informazioa. Automatikoki betetzen den horria da, zuen kemandako informazioaren arabera, bazkide fitxetan. Beraz, hemen daukagu autofinantzazioa, beste diru laguntza mota batzuk, badituzue informazio guztiak hor zehaztuta. Eredua berdina da, hornitzailei dagokionez, gastuari dagokionez, zenbat eta informazio gehiago eman, esan bezala, are hobeto. Eta hobeto ebaluatu ahal izango delako zuen proiektua. Hizkuntza bakarrean bete behar duzue dokumentu hau. Gero badago beharrezkoa den 3. dokumentu bat. Konpromiso gutun bat alegia. Gutun hau aldatu dugu formaren aldetik, baina ez edukiaren aldetik. Dena automatikoki betetzen da. Gelaxka guztiak automatikoki bete ahal izango dituzue, zuek emandako informazioaren arabera. Eta esan bezala, dena automatikoki betetzen da. Horren helburua atasa hau erraztea da. Dokumentu honek aukera emango dizue zuen proiektua modu zehatz batean aurkezteko. Gero badago bezaren aurkezpen bat, nahita nahiezkoa da bazkide guztientzat, bazkidetariko bakoitzak bete behar du bezaren aitorpen hau. Eta inoiz entzun ez baduzu ezer den minimis edo minimisen laguntza bat, seguru ez dela zuen interesekoa, ez duelako eraginik zuen planean. Zalantzarik baduzue, dena den galdetu. Badira kontzeptu arraroak batzuentzat, beraz, galderarik baduzue, galdetu ere zori gabe. Ebaluazioari dagokionez eta gure ebaluatzeko moduari dagokionez, esan dut jada, ez dugu guk egiten, 3 gobernuek egiten dute euren instituzioen bitartez. Beraz, aukeragarritasuna konprobatzen dugu eta 2 partetan egiten da.
aukera prozesu hau. Lehenengo, benetan proiektua mugaz gaindiko haute den baloratzen dugu, eta gure estrategia planean zer aportatzen duen baloratzen dugu. Baita ere, gure mugaz gaindiko beharrei erantzuten ote dion baloratzen dugu. Honek 40 puntu ematen du, eta 3 gobernuak egiten dute hautaketa hau esan bezala. Eta gero badago bigarren fase bat, ebaluazio sektoriala. Euskara Nafarroko gobernuaren, Euskadiren eta Akitania berriaren aldetik ebaluatzen da koherentzia, helburuen bitartez eta baliabideen bitartez, ekintza plana ere baloratzen da eta komunikazioa ere baloratzen da. Dena den, irizpide guztiak badituzue jasota, baldintza pleguan. Gero bonifikazioak ere badaude bazkide berrientzat, baliteke norbait inoiz parte hartu ez izana, eta horrela 5 puntu nagusi gehitu alditugu. Horren arabera, baremo bat egon daiteke, 0tik 5era, eta horrela nota bat emango zaizue 0tik 5era esan bezala. Berrikuntzak esan bezala, bonifikazioa, bezaren aitorpena, hori nahita nahiezkoa da. Gero badaude ekintzetan datu kuantitatiboak sartzea, hori dagokionean, eta kostuen banaketa tipikoa balego justifikatu behar da. Hau zerbait administratiboa da, baina badago baita garrantzitsua dela kapitalizazioaren partea aipatu duguna. Dena den, hau berriro aipatuko dugu, beraz eskeskatu. 2 dokumentu erabilgarriak izan daitezke, duela urte batzuk gida bat egin genuen, gidak oso formatu laburra zuen, 24 orrialdeko gida zen, hemen dituzue etapa guztiak, eta behar izango duzuen guztia dokumentu hauek betetzeko. Badago azalpen bat, gure funtzionamenduak ezue, Euroeskualdeko webgunean, eta gaurko aurkezpenarekin batera bidaliko dizuegu. Proiektu katalogoa ere badugu, eta horrek 2015 urtetik zer finantzatu dugun ikustea ahalbidetzen du. Ikusiko duzue zertan oinarritu garen 2015 urtetik aurrera eta zein lan ildo izan ditugun. Aurkezpen laburra izan da, zuek zalantzak aurkeztu ahal izateko eta zuen galderak aurkeztu ahal izateko. Galderak plataformaren bitartez egiten dira, beraz, gonbidatuta zaudete guzti zuen telefonoak hartzeko, mesedez eskaneatu QR kodea, edo bestela jo ezazue slido.com webgunera, sartu hemen pantailan ikus dezakezuen kode hau, 45-01-489 kodea, eta horrela zuen galderei erantzun ahal izango diegu. Berehala ikusiko duzue, kodea berriro, irtengonaz partekatutako pantailatik une batez. Beraz, hemen duzue kodea berriro. Et les questions commencent. Essayez de vraiment poser toutes les questions sur ce chat-là et pas le chat du Zoom. Parce que Eta hasi gara jada erantzunak galderak hobeto esan da izaten. Mesedez erabili chat hau eta ez Zoomeko chata. Modu honetan askoz ere azkarragoa delako erantzun ahal izatea eta galdera guztiak bildu ahal izango ditugulako. Esan dezakegu urtero 40 eta 50 proiektu hautatzen direla, aurkezten direla, hobeto izan da, eta 18 eta 21 proiektu artean hautatzen direla. Zuei pizka bat ideia bat emateko zifrei buruz. Zenbatxoz galdegin daiteke gehienik galdetzen aldituzu 30.000 euro, baina zuen proiektuaren kostuaren 150 bakarrik. Horrek jan nahi du. Duzue aurrekontu orokoa 15.000 eurokoa, edo 20.000 eurokoa, galdetzen alduzue 10 bakarrik. Baina baduzue aurrekontu bat 100.000koa, galdetzen alduzu 30.000 bakarrik. Beraz, proiektuaren kostuaren 150 30.000 euroko mugan. Eta hiruen artean berdin banatua izan behar da. Ez dugu eskatzen bakotsak izan dezan 153, aurrekontuaren 153,
baina bai koherentzia orokor bat izan daiten banaketaren orduan. Batzuek ekintza batzu balin baituzte kostu handiagokoak uler daiteke eta hortako esplikatu behar da azken atal hortan eta aurkeztu da azken atalean, baina oroak behar da koherentzia orokor bat atseman proiektu aurrekontuaren inguruan. No veo en la web dónde se aplica la ayuda. Pues os voy a enseñar yendo a la web de la Euroregión. De todas formas, también he puesto el enlace en la conversación de Zoom. Ikus dezakegu, badagoela Zoomeko esteka bat, non daude dokumentuak, hemen ikus dezakezue elkarrizketan esteka eta hemen daukazue Euroeskualdeko webgunea, proiektuak edo projekt atalera jo behar duzue eta deialdian sartu behar duzue. Euroeskualdeko deialdian. Hemen daude aurkeztu ditudan dokumentu hau guztiak, hau da deialdiarenak, gida deskargatu alduzue, aipatu dudan gida, eta hemen proiektua aurkeztu behar da. Badago formulario bat, formulario hori hemen jarri behar duzue, artxibo guztiak jarri behar dituzue formularioan, eta horrela, informazio guztia bete. Imposible no es complicado en función de qué ez da posible, zaila da, zuen proiektuaren arabera, portzentaiaren arabera, nik esango nuke, parte bat kofinantziatu nahi baduzue posible dela, baina kontuan hartu behar da, 165 aipatu duguna, guk 150 iritz gaitezke, eta oso argi eduki behar duzue zer finantziatu nahi duzuen. Ez finantziazio bikoitzeko arazorik ez egoteko. Arazo hori ekidetuko genuke. Hori oso zorrozki baloratzen da, arazorik ez egoteko eta komunikazio partea argia izateko. Beti jakin behar da baita, beti aukerarik zehatzenak finantziatzea bilatzen dugula. Bestela, zailagoa izango da finantzatzea, zehatzak ez bazarete. Guk 120ko autofinantzazioa exigitzen dugu, gero esan bezala 165ko kantitate hori dago, eta horrela 115 eskaliteke zehatzak bazarete esan bezala. Egia da 120 eskatzen dugunez soilik eta 150 ematen dugunez, beste 150 beste laguntza batzuen bidez finantza daiteke eta beraz bateragarria da. Kostuei dagokionez, beste batzuk baino kostu altuagoa izan litzateke. Proiektu batzuen kasuan, ekintza ezberdinak daude eta moldagarria da. Bazkide bakoitzak 123 izan behar du, ez. Egon behar da, koherentzia orokor bat, esan bezala, eta ekitate bat egon behar da. Ez oreka bat, baizik eta ekitate bat. Adibidez, proiektu jakin baten kasuan, agian ez dauka zehaztasun askorik, eta baina hori zehaztu beharko litzateke. Zergatik, egon litekelako kanpoko hornitzaile bat, edo aholkulari bat behar duzuelako, edo, badaude azaltzeko moduak, ez? Aurrekontu hori azaltzeko moduak daude, proiektu ebaluatuko duten pertsonek argi izan dezaten zer finantziatu nahi duzuen eta zein baliabide dituzuen. Bai, posible da, eta usutan hori egiten da, hau da, usu langile orduak autofinantzapen bezala ematen dira, eta gero ordu bakoitzak zenbat euro ordezkatzen ditu, da bakotsak etxean duzuenaren arabera, eta hori partaide bakoitzak erabakitzen du, edo egina denaren arabera, bakotsak aurkezten ditu bere lan orduak eta lan ordu horien kostua.
Proiektuak noiztik noiz arte eramatekoak dira mil esker. Proiektuak, beraz, ez dut agian erran, baina beraz, deialdia idekia da pasaden astetik apirila bukaera arte, eta ebazpena uztailean egingo da. Uztailetik abiatuta, urte bat kondatu behar da proiektuentzat. Jakinez, hasiera data hori pixkat alda daitekela. Hau da, berantago eman, aintzinago ez, horrek jena nahi du, uztailetik aintzin egiten diren gastu guziak ez direla onargarriak edo ezingo dituzuela aurkeztu, baina uztailetik aintzina urte bat, baina hori proiektua irailean hasi daiteke arazorik gabe adibidez. Los 5 puntos son para no haberse presentado en la Bost convocatoria ciudadana puntuak dira o no haberse presentado a deialdira ez aurkezteko edo nola funtzionatzen du honek. Bazkide berrien kontua aipatu behar da, ez da ez aurkezteagatik, baizik eta bazkideren batek ez du partenariaturik izango, eta hirurak ez baldin badira aurkeztu, baldin badago partaide berri bat proiektuan, hori markatu behar da. Nous avons une idée de coopération, mais pas de partenaire identifié. Comment procéder pour faire connaître notre idée? Le plus simple, c'est de nous écrire, je pense. Nos podéis escribir, eta nola ezagutarazi aldugu ideia hau? Aukerarik onena da idaztea, txatetik bidaliko dut kontaktua, ez, hobe duzue guri idaztea, eta aurkeztu aldituzue zuen proiektuak, nola? Modu konkretuenean. Batzuk esaten digute ideia bat daukat, eta bazkideak behar ditut, aipatu aldiguzue. Horretarako, esan behar diguzue zein sektoretan garatzen den zuen proiektua, dena den, nire aholkua da, etortzea zuen proposamenarekin, eta horrela guk hori hobetzen saiatuko gara, eta, esfortzu egingo dugu zuei laguntza egiteko eta zuen proiektuak azkenean hautatuak izateko. 20.000 eskatzen badut, beste 10.000 beste nire orduekin estali ditzaket edo bestela erdia soilik. Ez, zuek erabakitzen duzue zenbat kostatzen duen proiektua. 100 erabakitzen duzue, zein den kostua. 40.000koa bada, zuek jasotako diru laguntza 20.000 eurokoa izan bago da. Guri justifikatu behar izango diguzue 40.000 euro horiek, hau da, guztia. Orduak, giza baliabideetanako orduak, baita ere transporteak, eta justifikatu behar diguzue proiektuaren amaieran 40.000 euro horiek, eta dena justifikatuta baldin badago, diru laguntza emango zaizue. Baina beti informazio guztia zehazki justifikatuz. Eta horrela erdia emango zaizue. Eta, gero dago Leirek esan duena, ordainketa beti 2 alditan izango da, 140 lehen aldian eta 160 bigarren aldian. Dena justifikatzen bada, esan bezala. Lujalde batean 2 bazkide badaude, adibidez unibertsitatea eta erakunde publiko bat, bakoitzak bere fitxa bete behar du, edo denen artean bazkide bat dira. Ez bakoitzak bere fitxa bete behar du. Hau da, behar dira gutienez partaide bat lujaldeka, baina partaide bat, baino gehiago baldin bat dituzue lujalde batean, kasu hortan 4 partaide zenituzkete, eta bakoitzak betetzen du bere fitxa. Hau da, bakoitzak betetzen du bere fitxa baita ez, eta proiektu fitxa, proiektu baten fitxa da, eta denen artean betetzen duzue, baina bazkide bakoitzak bere informazioak bete behar ditu. Kanpoko adituen bilera eta topaketak finantzatu daitezke deialdi honekin. Ejango nuke benen ikusi beharko litaike zer den proiektua eta nondik nora doan, aski zaila zaigoela erantzutea konteksturik gabe, baina kasu hortan aurkeztu zuen proiektua eta joanen gira zehazten bilateraletan ea posible den dilustatzea edo ez. Il faut obligatoirement 3 partenaires dans chacune des régions ou 2 juste, c'est OK. Il faut obligatoirement un partenaire sur le territoire de la région nouvelle. Posible da 2 bazkide bagara, ez, esan bezala, lurralde bakoitzan bazkide bat egon behar da gutxienez. Badaude salbuespenak. Adibidez, konsortzio bat edo patxurgo bat bazarete. Dena den kasua ala baldin bada idatzi aldiguzue, arazorik gabe.
Eta, bueno, esan behar da, gehienetan, hori, egon behar dela bazkide bat lurralde bakoitzeko. Mugaz gaindiko proiektu bat beste herrialde batekin garatuta, adibidez, euskal kultura Txinan ezagutarazteko posible da. Bueno, etorri proiektu hori aurkeztera, izan liteke proiektu hori hautagarria izatea. Egia da, ekintza batzuk ez daudela gure lurraldetariko batekin lotuta zehazki, baina eskatzen dizuegu mesedez ekintzak gure lurraldeetan garatzea, baina kasu konkretuak daude, salbuespenak daude, eta mesedez aurkeztu eta baloratuko dugu. Eta esango dizuegu finantzazioa posible den edo ez. Ekintzetariko bat, 3 lurraldeekin partekatuta, kirol ekintza bada gazteentzat, posible da, esan bezala, kontekstua edo testu ingurua behar dugu, eta kostuari dagokionez, baloratu beharko genuke, zein izango litzatekeen kostua, eta beste kostuekin gertatzen dena, gerta daiteke, esan daiteke autobusa, baita lanorduak, komunikazio kostuak, proiektu horrekin lotuta dauden hainbat gauza, kamisetak erostea, promozioa egiteko, janerirako menuak, egon daitezke kontu asko. Beraz, dena hartzen da barne, inbertsioa kontsideratzen dena salbu. Dena den, gonbidatuta zaudete proiektua aurkeztera eta baloratuko dugu. Kultura asoziazioa gara, tailerrak egiten ditugu, hainbat bazkide gara, eta, galdera irekia uzten dut, zuen iritzi eman nahi baduzue, zuen interesekoa baldin bada, ekintza mota hau, zuek erantzun behar duzue. Eta, guretzat plazerra izango litzateke zuei entzutea, eta bazkide horiek bilatzeko. Eta gastu pertsonalari dagokionez, nola izango litzateke kontua? Balen, esan duguna, guk ez dugu ikusiko zehazki zer jartzen duzuen autofinantzazioan. Guri esan behar diguzue proiektuak adibidez 40.000 euro edo kostatzen duela, eta hortik aurrera guk baloratuko genuke. Y nosotros daremos 20.000. O sea, no iremos a ver cuál es la parte, qué es lo que estáis dedicando a autofinanciación o no. ¿Cuánto cuesta el proyecto? El 100%, incluido horas, etcétera. ¿Cuánto solicitáis de esan behar diguzue zenbat eskatzen duzuen diru laguntzari dagokionez eta listo. Est-ce que le 28 avril est la date limite pour déposer et faut-il que les 3 partenaires dans les 3 régions soient en place à cette date? Zein da muga, proiektuak aurkezteko muga, eta lurralde bakoitzeko bazkide bat behar da. Apirilaren 28 da epe muga, eta beharrezkoa da 3 bazkide horiek egotea lurraldetariko bakoitzean gutxienez. Existentzia juridikoa izan behar dute bazkide horiek deialdira aurkeztu ahal izateko. Eta beharrezkoa da akordio bat egotea, partenariatu akordio bat. Dokumentu hori oso garrantzitsua da eta sinatu behar dute 3 bazkideek 3 lurraldeetan. Eta dokumentu hori esan bezala sinatuta egon behar da apirilaren 28-rako. Aurrekontua ere sinatua izan behar da. Dena den, zuzendu daitezkeen dokumentu guztientzat, badago beste astebeteko epea, zuzenketak egiteko eta proiektua berriro dagokion bezala aurkezteko. Ala balitz ejango nuke baietz, baina ere etorri gure gana eta ikusten ditugu kostuak banan-bana. Pour les partenaires avec des points bonus, ça peut être des partenaires dans le répertoire de l'Eurorégion et il faut qu'il y ait vraiment nouveau. Il faut que ça soit un partenaire qui n'ait jamais bénéficié d'une subvention de l'Eurorégion. Donc oui, on a certains beharrezkoa da inoiz Euroeskualdeko diru laguntzarik jaso ez duen norbait. Gure partetik hori posible da, baina diru laguntza bat izan badute iraganean, kasu honetan ez dituzte gure 5 puntuak jasoko. Beharrezkoa da
gastua urte betean egitea, ez. presentar proyectos Proiektuak aurkeztu ahal dituzue, un año urte betean garatu ahal daitezkenak edo no gutxiagotan entiendo gara muy bien la daitezkenak, pregunta, baina ez dut oso ondo galdera ulertzen, igual si barkatu. podéis es que no entiendo la pregunta. Birformula dezakezue mesedez? Son proyectos, se pueden presentar acciones de Proiektu proyectos más grandes en cultura, proiektuetan dentro de la ekintzak cultura se han presentado luzeagoak proyectos, aurkeztu no sé, daitezke, la parte de castings, o la difusión, adibidez, o ciertas partes, o la grabación, parte batzuen itzulpena, o grabazioa, dentro de un informazioa gran proyecto edatzea, se pueden presentar proiektu oso acciones handi batean concretas. ekintza konkretuak La aurkeztu daitezke. elegibilidad del gasto va a ser Eta en la gastuaren selección del aukeragarritasuna, proyecto, aukeratzen denaren arabera en principio son 12 baloratzen meses. da, eta printzipioz Lo concluís 11 antes, hilabete si dira. las Proiektua acciones lehenago son- si bukatzen es un bada, proyecto ekintza a 6 guztiak aratu meses, dituzuelako, no hay 6 problema, hilabeteko proiektua pero izan solo hay daiteke que tener adibidez, en ez dago cuenta que arazorik, se baina puede hori kontuan presentar hartu behar ningún da. gasto Ezin que se izango haya da gasturik acreditado aurkeztu, antes de la selección del ba, proyecto, que será proiektuaren hautaketa baino lehen, y eta hautaketa normalmente hori es alrededor del uztailean 15 de izango da. julio. Normalean, uztailaren 20 inguruan izaten da. Somos tres socios, Aquitania, Hiru Navarra y bazkide gara, Euskadi. Akitania, Y al Nafarroa eta final del Euskadi, gobierno eta hacemos una solicitud eskaera entre- bakoitzak egingo dugu edo entre los hiruren socios. artean egin behar da Hacemos una eskaera solicitud hori. entre tres. Hiruren artean egin behar duzue, No eskaera digo hori. es, pero eso. Sí, el jefe de fila es el que presenta el proyecto. Proiektuaren a buruzagiak otro. aurkeztuko luke, baina bai. Hay que tener algo en cuenta si uno de los Kontuan socios hartu es behar una da entidad bazkideetariko bat, entitate publiko bat bada. Ahí solo el único requisito Ba, bueno, es kasu no horretan ser un gure departamento de los irizpide gobiernos, bakarra da ez izatea porque la gobernuetako organización puede ser, departamenturen bat. Departamento de Educación de Gobierno Vasco, Gobierno Eusko de Jaurlaritzako Navarra, del Consejo Regional de Nafarroako Aquitania. gobernuako Las edo franquías no hay ningún Akitania berriko problema. hezkuntza departamentua ezin da izan adibidez. Posible da proiektu bat aurkeztea existitzen dena beste egitura batean? Franchement, venez nous présenter votre projet. Ba, etorri proiektu horiek aurkeztera eta azalduko dizuegu. Oso zaila da testu ingururik gabe azalpen bat ematea eta zuen galderai erantzun ahal izatea. Ikusi beharko genuke zein den proiektua modu konkretu batean, aztertu beharko genuke proiektu hori zehazki, eta horrela, ba, ikusiko genuke ea posible den proiektu hori finantzatzea eta proiektu hori aurkeztea eremuaren arabera, berritasunaren arabera, osa daitekeen arabera, aztertu behar genuke esan bezala proiektu hori. Egon liteke abian dauden beste proiektu batzuk, eta ba, posible da ekintza horiek garatzea. Galdera konkretuak badituzue zuen proiektuei buruz, hobe duzue guregana etortzea eta horrela elkarrekin ikusiko dugu modu zehatzagoan. Eskerrik asko, non zaudete, Hendaian gaude, Jambon, baina noski itzordua eskatu behar diguzue. Ulertu dezakezuenez, ba, gure lankarga oso handia da, beraz, hobe izango duzue guri email bat bidaltzea, eta gu hemen gure bulegoetan Hendaian elkar ikustea. Izan daiteke, bai. Ez daukagu tipologia bakar bat proiektuetan. Beraz, bai, kurtsoen edo ikasketa planen garapena komunak izan daitezke hiru eskualdeetan. Kontua da, zuek zaretela eskualdeko aktoreak, eta zuek aipatu behar diguzue zeintzuk tematika edo zeintzuk gai dituzuen garatzeko, eta nola garatu nahi dituzuen mugaz gaindiko hildo horretan. Ez gaude zer konkreturik bilatzen tematiketan, zuek esan behar diguzue zer den interesgarria zuen proiektu eta nola aritu daitezken lankidetzan hiru gobernuak. Guk beste Euroeskualdeko beste proiektu batzuetan parte hartu dugu, baina ez Euroeskualdeko hiritartasuna proiektu dialte honetan. 5 puntuak emango dizkiguzue? Ez. Esan bezala, ez dago partemenariatua berria guztia izan beharrik, baizik eta bazkide berri batekin 5 puntuak izango zenituzkete. Zergatik egiten ditugu hau? Gero eta jende gehiago eta egitura gehiago gehitzeko mugaz gaindiko proiektu honi. Birkandidatura bat baldin badaukagu zer aldatu behar dugu. Iruzkinak, ebaluazioaren ostean,
informazioa berritu behar da. Noski, beste proiektu batzuk garatu badituzue beste urte batzuetan, zatozte guregana eta horrela guk badugu ebaluazio bat egin daia da eta komentatu genezake zer egin behar duzuen, nola ebaluatu ditugun aurreko proiektuak, baina dena den aurkeztu bazarete berriro aurkezten zarete besteak bezala maila berdinean. Eta, dena den hobe duzue magiri deitzea, hitz egin berarekin, eta horrela elkarrekin ikusiko ditugu aurreko proiektuaren iruzkinak, nola hobetu genezake iraganean aurkeztu zenuten proiektu hori, eta horretarako pertsonarik egokiena Mari da, berak lagunduko dizue. Formakuntza giza baliabideen barruan dago, eta zein da mugaz gaindiko kooperazio horren oinarria. Ez dut oso ondo galdera ulertzen. Baina nik uste dut formakuntza hori hautagarria dela, giza baliabideak ikusita, hautagarriak badira. Eta ez dut guztiz galdera ulertzen, baina tira. Honena da guregana etortzea proiektua aurkeztera. Testu ingurua oso zaila bada, korapilatxua bada, ezin dut erantzun modu orokor batean, ez dakit zein erantzun eman. Ez dakit, zerbait giza baliabideek finantzatutako zerbait bada, hautagarria izango litzateke, baina ikusi beharko nuke esan bezala zein den kontekstua eta nola egingo genukeen finantzazioa. Jasoko genituzke 5 puntuak gure proiektua FIPADOKen aurkeztu badugu? Ez, sarira aurkeztu bazarete, eta deialdietara aurkeztu ez bazarete euroeskualdeetan, bazkide berriak bazarete, parte hartu ahal izango duzue. Bidali duzue Mariren kontaktua, ez dut Zoomeko txatean aurkitzen, eskerrik asko. Txatean dago, baina dena den, e-mail bat bidaliko dugu webinarioaren amaieran, aurkezpen guztiekin. Linka bidaliko dizuegu eta horretaz gain, Mariren kontaktua arazorik gabe. Beraz, gaur konektatu zareten guztiok informazio guztia izango duzu eta gure kontaktua jasoko duzue. Presentamos al premio del Euroregión en el paraguas del FIPADOK, sí, pero sin problema. Euroeskualdeko sarira aurkeztu ginen FIPADOKen testu inguruan. Ez, baina arazorik gabe. Euroeskualdean proiekturek aurkeztu ez baduzue, 5 puntuak izango zinituzkete, arazorik gabe. Si nous recandidatons pour la poursuite d'un projet et que le chef de file ne souhaite pas repartir, est-ce possible avec un autre... Berriro aurkezten bagara urtagaitza batean, proiektu batean, baina gure nagusiak ez badu, beste nagusi batekin egin dezakegu edo beste bazkide batzuekin egin dezakegu, baina hori justifikatu behar da. Aldaketa guztiak justifikatu behar dira, emaitzak baloratu beharko lirateke, eta aldaketa bien azalpena eman behar diguzue. Baina, hori egiten baduzue, arazorik ez. Eskerrik asko. Ils sont disponibles en ligne. Le document étant très lourd, on ne préfère pas l'envoyer par mail pour des raisons écologiques. Mais vous pouvez le trouver sur le site de l'Eurorégion et je vous montre où. Dans Proiektuak, finantzatutako proiektuak hemen duzu. Eta hemen ikusten dira finantzatuko diren, finantzatuak izan diren proiektu guztiak, baina elaztea ere bidaltzen alko dugu. Los socios nuevos os referís a que... Bazkide berri buruz hitz egiten duzuenean, izan nahi duzue ez direla laguntza horien onuradunak izan? Eskerrik asko deusetaz. Voy a mirar si peut-on présenter un projet d'une durée limitée, événement sur un jour. Oui, c'est possible, ça a déjà été fait, ça a déjà été financé. Posible da. Posible da egitea, baina kontuan hartu behar dira hainbat gauza. Naiz eta ekitaldia egun bakarrekoa izan, badago aurretiko prestakuntza bat, eta prestakuntzari ez da egun bakarrekoa soilik. Esan bezala, eskerrik asko eta ikusiko gara hurrengo ekitaldian. Txata begiratzen ari naiz, ez dakit beste norbaite galderarik luzatu nahi badu. Beste galdera bat egon da, bai? Galdera bat. Oso ondo, ez da galdera gehiagorik egon. Ikusiko dut txatean galdera gehiago egon ote den. Minutu bat gehiago emango dugu.
zuen galderak egiteko, ala nahi baduzue. Dena den, eskerrik asko benetan zuen partaidetxagatik, eskerrik asko zuen konpromisoagatik, eta eskerrik asko mugaz gaindiko proiektu honetan egoteagatik. Gu azken finean gure zuen lana erraztea da, zuei aholkularitza ematea da, beraz, zalantzarik baduzue, galderarik baduzue, plazera izango da zuei erantzutea, eskerrik asko benetan gurekin hemen egoteagatik, eta plazera izango da esan bezala, zuei proiektu hogetan laguntzea. Jarri kontaktuan Marirekin edo gurekin orokorrean eta horrela aholkularitza emango dizuegu. Hendaian gaude, esan bezala. Baina, posiblea da 3 lurraldeetan mugitzea, zuek ezagutzeko, zuen mugaz gaindiko proiektuetan laguntza emateko, eta espero dugu zuek laster ikustea, zuen hautagaitzak ikustea, baloratzea, eta espero dugu proiektu interesgarriak hastea. Gogoratzen dizuegu, urtero irteten den deialdia dela hau, beraz, aurten hautatuak ez bazarete, urrengo urtean, martxoan, berriro irekiko da diru laguntza hau, beraz, aldaketak egon daitezke, baita urte batetik bestera, eta deialdia landu ahal izango duzue berriro. Eta eskerrik asko.